Aitortzen dut, gizakiek ez jakintasunez edo apeta hutsez mozten dituzten zuhaitzak ikusten ditudanean, neure honetik ateratzen naizela. Askotan pentsatzen dut bestalde, izaki bizidun orotatik zuhaitzak bakarrik mereziko lukeela besteon errekonozimendu eta eskerrona, keinu baten bidez ere erakus litekeena, burumakurtze baten bidez edo. Zeu eta zeure gehiagikeriak. Gehiagikeriak? Baina zuk badakizu zertan ari diren Amazonian? Eta ez ahaztu. Amazonia lur planetaren oxigeno birika da. Eta hango basoak basatiki hondatzen badituzte, akabo. Gehiago esango dizut. Aitortzen dizut zuhaitz batek toki hartzeko bere borroka egin behar duela bai. Inguruan dituen beste landareen aurka. Baina hortik aurrera, ez da bat ere indarkeria ez oldarkeria zalea. Aldiz, izaki bizidun guztion esku zabaltasunaren eredu ideal bezain erreala da. Eman eta eman egiten baitu. Ematen du han eta hemen, Bilbon eta Donostian, iparraldean eta hegoaldean, Euskal Herrian eta mundu guztian, sagarrak, udariak, okaranak, gereziak, nektarinak, pikuak, mispirak, kakiak, musikak, mertxikak, laranjak, limoiak, mandarinak, kiwiak, mangoak, papaiak, pinaburuak, litxiak, platanoak, urrak, intxaurrak, kakahueteak, algarrobak, amandak, pistatxoak, gaztainak. Badakizu gainera, zura konstrukzioan ere erabiltzen dela, hainbat eta hainbat produkturen lehen gai izateaz gain, ostoekin batera... Hazen rolloa ez da? Rolloa esan duzu? Kaka zarra. Eta ez jarri aurpegi hori. Nik nahiago baitut zuhaitzak gurtu, egurtu eta gurtu baino. Astopitua. Katxiporeta.